hasiko gara reunión poliki. Gauza da, erritmoa hartzea. Eta denak jarraitu behar dezute abebilen erritmoa. Abedi hankekoak. Eta abea markatuko dute. Saiatu ez aurreatzen zatik iztero etortzen dira katazkak arraunakin, kinkan. Horrela, azten ganean, jatuko gea eta berriz ere abilatuko gea. Bale? Baina poliki, lasai. Zuk erritmo hartu, baina erritmo lasai. Bile batian, bale? Lehendabizik jungo gera barringo aldea, eta gero abilatuko gera horrea. Ella indarrak eta hartze dituz denean. Oso. Hola, lasai. Bizi guztia reunian pasateztela, Zauak erritmoaren kontua badute, barruan sartuta. Ja, baina gauza badan kakinta bezia... Ja, baina, bueno. Eta bezia buruakin. Ja. Venga, baina oso ondo. Ongi. Zerezku, Ahí es. Bueno, oain ingo dugu lehen barruan egin deguna, baina aborrak ziatu ingo du. Buelta emango dugu, ziaboga. Vale? Estiborak arraunian, berdin jarri. Mancho. Venga. Ya. Siga. Venga. Viva. ¡No se pierde ritmo! Venga, va.